Kaixo, Aitor, zer egiten ari zara? Oraintxe bertan bukatu dut irakurtzen liburu hau. Atzerakana abil liburu bat oso farregarria da. Mutil bat da farolaren kontra jotzen dela eta beste gauza txar batzuk gertatzen zaizkio. Nire lagunei gomendatu nahi diet. Eta zu, nora zoaz? Ni oraintxe bertan joango nintzen liburutegira, liburua gustera. Gomendatzen dio, piratak eta abentura gustatzen zaionari. Nire gustatu zait piratak eta abentura gustatzen zaidalako. Piratak kikaia hiltzen dute eta tiburoiek ere. Animatu liburu hau irakurtzea. Trukatzen dugu liburua? Bale.